Egunon guztioi, izena Arasaka Bezan da, agortak bakaiz, eta bera agortan Global Equilibrium daukagu. Gaurko errutinarako euritako bat beharko dugu. Hasteko, bularra zabalduz, besoak luzatu bularra zabalik jarraitzen duela. Kontu sorbaldarekin, belarrietatik aldendu. Sorbaldaren kokapena ondo mantendu eta luzatu besoak. Belaunak apur bat tolestu eta mantendu pelbisa neutro. Orain luzatu. Belauna igo eta astiro bueltatu. Luzatu eta igo belauna, astiro bueltatu. Luzatu eta bueltatu. Bularra zabalik mantendu beti eta sorbalda aldendu. 8 errepikapen hanka batekin eta 8 bestearekin. Lurrean jarriko gara. Belaunak aldakaren altueran. Saiatu oinak ez aldentzen eta pelbisa neutro. Euritakoa jaitsi eta besoak luzatu. Sorbalda zorutik altxatu barik, ondo jarrita eta belarrietatik aldenduta. 8 edo 10 errepikapen egin ondoren zubia gehituko diogu. Euritakoa igotzen dudanean, pelbisa ere gora eramaten dut. Kurmasaia estututa daukadala. Jaitsi eta erraina ezurra lurrean jarri, euritakoa bularrera eramaten duzun bitartean. 10-12 errepikapen egingo ditugu. Bukatzeko, euritakoa gora eraman eta aldaka igotzen dugun bakoitzean belaunak euritakoa ukitu behar du. Aldaka igo eta belaunarekin euritakoa ukitu. 6 hanka batekin eta 6 bestearekin. Lunbarrak minduta badauzkazu ez egin ariketa hau. Jarraitzeko 4 hankan jarri eta katua egingo dugu. Ipurdia izkutatu, zilborra begiratu eta bizkarra borobildu. Astiro itzuli, sabelalde aktibatu eta kokapena mantendu. Hau amaituta, belaunak zabaldu, ipurdia atzera eraman, bekokia lurrean jarri eta besoak luzatu. Eskuekin albo batera joan zaitezke, 2 edo 3 arnasketa, erdigunera itzuli eta kontrako aldera biratu. Saiatu ipurdia orpoetatik ez aldentzen baizik eta eskuak luzatzen. 2 arnasketa lepoa lasaituta dauzkazula eta astiro bueltatu. Behar baduzu bekokian kusina jarri. Espero dut zuen gustokoa izatea.